Bueno, 2012tik Urretxu Zumurraga badauka euskararen transmisio maila. Eta bertan, euskaltegi, ikastetxeak eta udaletako ordezkariak biltzen gea, euskararen transmisioak funtsezkoa delako erabilerari dagokionez. Badakigu halaber, bi herri hauetan, etxe gehienetan euskara ez dela hizkuntza nagusia, baina hezkuntza sistemari esker haurren eta gazteen ezagutza bermatuta dago. Baina nahikoa da ezagutza. Azken kalerabilera datuen arabera, haurrek euren arteko elkarrezutetan 18% entzuten da euskara. Eta helduen kasuan berriz, 10%. Euren arteko elkarrizketetan. Hori da entzuten dena, azken elketan arabera Urretxu Zumurraga. Aldiz, helduak eta aurrek elkarrizketa dutenean 29% entzuten da euskara. Beraz, badago, helduen aldetik, belaunaldi gaztei euskara transmititzeko borondatea nahi da. Horrez gain, datuek diote, gero eta guraso gehiago direla euskararen ezagutza dutenak. Etxetik baino eskolatik jasoa gehienak. Eta nola lortu ezagutza hori erabilera bihurtzea, euskararen erabilera bihurtzea. Gurasoei asmo horretan laguntzeko asmoz, gonbidatu ditugu euren esperientzia partekatzera gurekin June Fernandez eta Xabi Paia. June Fernandez kasete, kazetaria da. Eta askoz kostatzen zaio nongo baten galderari erantzutea. Getxon, Mungia, Manauan egin du kazetaritza, El Paisen hasiten lanean eta gerora Pikara magazina sortu zuen. Hedabide askotan kolaboratu izan du eta bereziki Argian. Bere ibilbidea militantzia feministak zipristintzen du beti eta euskaltzaletasuna eta LGTBI uztartzen dituen bi proiektutan parte hartu du. Xabi Paia Ruiz, bertsolaria, interpretazio eta itzulpengintza ikasketak egin ditu, itzultzaile, bikoizlari, ikerlari, irakasle lanetan ibilia da, baita Donostia 2016 kulturhiriburutzako zuzendaritza lanetan ere. Beste gauza askoren artean. Gauza asko egin ditu eta gehienak hizkuntzari lotuak. Eta egun, Getxoko udaleko kultura zuzendari lanetan ari da. Gidari lanetan berriz, Beñat Zamaioak izu, Aretxa horretakoa, ikusentzunezko komunikazio ikasketak egin ditu, besteak beste, eta kazetaria ditu da Berrian eta ITB-ko irratietan. Baita kazetaritzako Ricardo Arregi saria jaso ere, 2014an. Eta egun, Urretxuko udalean dabil gazteria eta euskara teknikari. Normalean, txaloz hartzen dira hitz egitera datuztenak, baina kasu honetan, ohitura hori aldatu nahi genuke eta txalo jo nahiko genizueke zuei, entzutera zatuzten hori. Uste dugulako zuen gauza guztietatik tartetxo bat egin eta hona etortzea gai hori buruzko hitzaldi bat entzutea, merezi dela txalo bat guraletik zuentzako ere bai, beraz, lehenengo txaloa zuentzako da. June Fernandez eta Xabi Paia, arratsaldean zer moduz? Bizirik. Bizirik duzu, etxean izan dira. Hori da, badazpadan ingarri utzi nahi nuen hori, bai, hau da, bafa ez daukat kasualidadez, gurasotasunaren ezaugarri bada, ume txikien gaixotasunak erentzian behetikora jasotzea, eta ostiraletik patxal samar, antibiotiko esker bizirik, eta hau da, behintzat horrela lizentzia bat daukat, zerbait arraro esaten baldin badut, esateko botiken ondorioz izan dira. June, zuzer moduz? Ondo estan beharko, ja, Bale, demagun, lapea ganaitu ganez, ekartzen zaretela kalean, elkarra ezagutu gabe,
dela Bilbon, dela Getxon, eta topo egin, edo topusta egin duzuelako, edo delakoa batik, elkarrekin hitz egin behar duzuela, inertziaz, ze hizkuntzatan egingo zenukete? Nik uste dut aldagai asko daudela hor. Zaila da nire inertzia orain dela gutxi arte gaztelania izan dela, onartu behar dut, eta nire kasuan Euskaraldia, lehenengo Euskaraldia izan zen klabea aldatzeko nire eguneroko ohiturak, eta Euskaraldiari esker hasi nintzen egunerokoan saiatzen, lehenengo berba euskeraz eta hori ez. Baina uste dut oraindik ere aurreiritziek asko funtzionatzen dutela, ez? Orduan uste dut inertzia desberdina izango litzakeela, adibidez ez dakit, Bilboko auzo batean edo bestean topo egingo bagenu, ez? Ez da berdina Indautxu edo Bilbi edo Txarkoaga, edo eta bira kulturaretoa, ez? Bira kulturgunea aurrekoan egin genuen topo hor, edo kafean txokia, edo farmazia bat, edo Zara Home adibidez, ez? Osa, uste dut hori Euskaraldian hau bizi oran publikoki izateko konpromiso hartu nuenean, hortaz konturatu nintzen, ez? Zergatik kostatzen zaigu hain beste hitz egitea euskeraz Zara bezalako denda batean edo Gran Bian, eta askoren beste gertuago sentitzen ditugun espazioetan, ez? Eta gero, Xabi adibidez pertsona zuri bat da, baina hartzen naiz, zuria izango ez balitz, seguruenik are gehiago kostatuko litzaidakeela berari lehenengo hitza euskaraz ematea, edo estetika, ez? Seguretaz estetika ikusten diodan, pentsatuko dut euskalduna da ala ez, euskaltzalea da ala ez. Orduan, uste dut hor dagoela, ez? Komunikazioneko konplexu bat eta aldagai pila mugitzen direnak. Nik gauza bera egia da, justo, aurreratu duen moduan, ez da galdera bere oinarrian dagoena, elkar ezagutzen genuelako, nik behintzat June jarraitu izan dut, eta larun batean elkarrekin topo egin genuen biran, eta jakine euskaraz biran Bilbon bertan, nik esango dut, nien naizela eredu honena galdera honi erantzuteko. Estres linguistikoa asko sufritzen dut, ni itzultzailea naiz, formazioz, interpretea, eta kosta egiten zait jendeak gaizki pasatzea. Eta igual titular bat ematekotan, begira ez erraza zen erantzutea, gaztelaniaz, baina iruditzen zait esatea. Ziurrenik testu inguruen 170 batean, da pixka bat gehiago bainik euskaraz egingo niokela, pentsatuko nokelako gaztea da, hemengoa ematen du, aurreiritziape, beti, baina horrela da. Nik uste dut hemen kontatuta nagoela, hizkuntzari dagokionez aurreiritziak zentzumen araknidoa direla, Spidermanen zentzumen araknidoa. Babesteko erabiltzen ditugu. Esaten dugu, ematen du hemengoa, gaztea da, honek denbora izan du eredura joateko, eta joan ez bada, euskaldegi batera joateko. Azkenengo parte hau, onartuko dizuet, nire bizitzako azken urteetan ezabatzen ari naizela. Eta oso titular gogorra egiten zait, baina bizitzan aurkitzen ari naizan zerbait da. Ikusten ari naizela, 40 urteko pertsona bat, agian Euskal Herrian jaio zena, aurkiztuen euskara ikasteko aukera eta bat, portzentaia batean ulertuko nuke oraindik euskaldun ez izatea hainbat motibo daitezkeelako, baina ez portzentaia hori oso handia da nire inguruan. Alaba nagusiaren ikastolako lehenengo eguneko bilerara joan nintzenean, horrengo astean berrian idatzi nuen zutal bat, ezin nuelako sinetxi gurasoen gehiengoak euskaraz ez jakitea. Benetan gune horretan aukera eman izan balidatez, markatu hizkuntza politikako departamentoa jaurlaritzan itxi dezatela ja, ez du ezertarako balio. Edo hori, edo kontrakoa, dune aurri gogorrakoak, edo gurasoen arteko akordioak, edo hitz egingo ditugun beste hainbat gauza. Beraz, 170 batean ikusten dut euskaraz egingo nioke, euskaldun itxura du. Ez zaizu iruditzen, zuen aurreiritziak aktibatzen ari naiz, baina hala da. Bai, eta karo, nik beti esaten dut aurreiritzien aurka egiteko modu honena zein da, ezagutza. Eta aurreiritzien desmitifikazioa. Hau da, beltza bada, ez du euskaraz jakingo, baina markinan edo ondarroan horrek ez dizu balio. Zer markinan, niri gertatu zait, denda txinatarrera joatea, gaztelaniaz galdetzea zen. Nola jakingo dute denda txinatar batean euskaraz? Eta txinatarrak deitzea bere hiloba etortzea eta esatea, ¿qué queréis? Un martillo. Euskaraz bakizu, bera niritan ez du jakingo bat. Ze guzue bat? Mailu bat? Mailu bat. Horregatik lekua, eta honena ezagutza dut dari gabe. Nik uste dut euskaraz egingo bat.
Razionalki eta irrazionalki kontatu duzuen horretatik, nasia edo bereizian, zuen gizan, zer eman duzuen une honetan Euskararekin, zer pentsamendu eragiten dizuen, zer sentimendu? Argian idatzi nuen zutabe bat hori dela ez asko, eta esaten nuen, ikuspegi feministatik, ez? Orduan esaten nuen, nolabait euskalduntzar izan garenok edo euskaldun motz, edo deitu nahi duzu moduan. Azaldu behar dut, nik txikitan euskara jaso nuela nire amagandik, baina nire ama euskaldun berria zen, ez? Gero azalduko dute luzeago historia familiara, galdutuko duzulako, baina kontua da, ni naizela hori ez dakit ez da nola deitzen garen, ez? Ikasi nuela euskara eta gaztelania aldi berean, baina gero nire inguruko inertziagatik azkenean lehenengo hizkuntza izan da gaztelania. Baina ez naiz euskaldun berria ez da ere, jaio berritan, 2 urterekin hasi nintzen euskaraz hitz egiten, gaztelaniaz hitz egiten hasi nintzen momentu berdinean, ez? Orduan, kontua da, gero, nire bizitzan zehar inertzia izan da gaztelania, azken urteotan hasi naiz aktibatzen gehiago euskararekiko, eta orduan aipatzen nuen nire egoeran gaudenok edo euskaldun berriak direnek emakumeon kasuan bereziki sentitzen dudala 3 emozioek daukatela sama handia, eta horiek dira lotza, kulpa eta autoexigentzia. Orduan, nik 3 emozio horiek oraindik ditut euskararekiko, ez? Hau da, askotan lotza sentitzen dut eta autoexigentziari lotuta, sentitzen dudalako nire euskara maila ez dela nahikoa ona, C2 atera dut eta oraindik sentitzen dut ez dela nahikoa ona, liburuak idatzi ditut, inoiz ez dut sentituko, ez? Eta egia da, agian, dedikazio gehiago handiago eskaini beharko niokela, baina askotan gaztelaniaz gauzak esaten ditugu txarto, ez? Podemos ser leístas, adibidez, eta ez daukagu konpleju hori, ez? Baina nik hitz egiten dudanean euskeraz, etengabe naiz kontziente hankasartzen dudala, ez? Eta orduan, lotza konpleju pila bat, ez? Gero kulpa edo erruarena, ez? Azkenean uste dut zaila dela ardura hartzea, hau da, kulpa baino ardura hartzea, ez? Eta hori da azken boladan egin dudana, baina egia da iraganek, badaukadala horrelako kazetari moduan, nire inertzia izan zen gaztelania, kostatu zitzaidan ohartzea zapalkuntza linguistikoaz, 30 urterekin ohartu naiz honetaz, kostatu zaite militantzia puntu hori edo kontzientzia politiko puntu hori garatzea, eta adibidez, Pikara magazin aldizkaria sortu nuenean, azkenean gaztelaniara jo genuen, ez? Orduan, ze importantea den pasatzea, de latigazo, horiek dira nire bekatuak, eta ardura hartzea, orduan egun adibidez Pikaran, jaz nago koordinazio lantaldean, baina jarraitzen dut kolaboratzen, eta nire kolaborazio gehienak euskeraz dira, eta euskara plan bat bultzatu dut Pikara barruan, orduan, orain nago gehiago bakeak egiten, nire prozesuarekin, eta sentitzen, ni elebiduna naizela, beti izango naiz elebidun, jaiotzetik izan, paralelismo asko egingo ditut LGTBI kontua eta euskaldun kontuaren artean, eta niretzat paralelismo bat da, hain zuzen ere, ni hasi nintzela elebidun izaten eta bisexuala, eta momentu helberen batean jaso nuen hegemonia linguistikoa eta heterosexualitatearen araua, ez? Nik horrela bizi izan dut, orduan nire bizitzako momentu batean, erabaki nuen lesbianismo politikoa edo bezarkatzea, hetero arautik askatzea alo grande, esatea, izango naiz lesbiana politikoa, ez? Eta bolantazo moduko hori hartu nuen, joera inertziatik ateratzeko, ez? Eta euskalduntasunarekin pizkat hori, ez? Elebiduna nintzen, hegemonia linguistikoak eramandik nolabait euskarari bizkarra ematera eta gaztelania izatera nire hizkuntza nagusia, eta azken boladan nabil horri buelta ematen, baina finean nire egia edo barruan daukadana da elebiduna eta bizitzuala naizela. Hori da, paralelismo posible bat. Estresaren bai aipatuko dugu, ordinatzat oso hartzekoa dela estres linguistikoa eta hori estres LGTBI pertsonan estresa eta askotan aktibatzen da hori bai, ez? Xabi, zure kasuan? Razionalki eta emozionalki eta hasierako horretan egia da ari asko ikusten ditu dela, baina agian ni orain pixka bat zentratuta nago aldaketa
aldaketa handi bat bizi izan dut. Uste dut esaera bat dagoela 20 urterekin denok aldatu nahi dugu mundua, eta 20 urterekin munduak denak aldatu gaitu. Bai, eta agian ez dakit horre izango da, edo bestera batera gauzak sentitzea, gauza askotan bat egiten dut junerekin, ezin da arraro izan gure bizitza ere, nik genuen euskararik jaso etxean. Gure etxean gaztelania izan da beti nagusi. Guri maitasun hitz ederrenak amak gaztelaniaz esan dizkigu, te quiero mucho, duz. Ni duz naiz gure etxean, gure amarentzat. Eta baina berak erabaki zuen gu ikastolara joatea. Erabaki oso arraroa, ez? Nolabait esan duzu, berak ez daki, baina guk jakin behar dugu. Norbaitek pentsa dezake, baina hasieratik zure bizitza hala denean, ez duzu zalantzan jartzen. Zuentzat agian arrar esan daiteke ez dakit aitarik etxean ez egotea, baina aita itxaskizuna izan dugu nontzako, aita gabe bizitzea edo aita joaten denean negarrez egitea, ohiko zerbait izan daiteke, bai. Eta euskara ikasten hasten zara, eta zure amak animatzen zaitu batez ere, esaten dizu, baliabideak izan behar direla bizitzan. Eta orduan apuntatzen zaitu 1000 gauzatara, eta egun batean bertsolaritza ikasgai edo estres kolonada bat dago, eta hantxe joaten gara. Eta bertsolaritzaren mundura jauzi egin, eta hitz egiten duzun euskara ez da egokia mundu horretarako. 15-16 urterekin, nik nahiago nuen bertsotan egin, hizketan baino. Nire euskara ez zelako egokia. Sekula ez dut astuko, Bizkaiko topaketa batera joan, Urki Bilbao eta Oier Azula existitzen diren bertsonak, Ondarrutarra eta Lekeitiarra, bakoitza bere euskalkian jainko maitea. Zer egin behar dugu? Euskaldun izatearen, legitimitatearen, asteritzen, 10 proben pelikula zaila horretan, bizkaiera ikasi beharko dugu. Eta nahiak eta biok adibidez, erabaki genuen bizkaiera ikastea. Eta ikasi genuen bizkaiera nola? Liburutik, Labairuren Bizkai euskararen jarraibidea liburutik, eta beleen moduan inguruko bizkairatik hartzen. Jon bategin bereziki asko hartu genion, baina batean orduan bertsotan gora egin nuen, eta hasi nintzen Gipuzkoan gehiago ibiltzen. Eta Gipuzkoako bertsolari zerbaiten artean ika egin beharra dago. Eta nik genuen ika egiten. Guri ikastolan, esan zigutelako 5. mailan, taulan dagoen i hori kendu. Hori bakarrik erabiltzen da baserri gutxi batzuetan. Eta orduan bertsotan hasi eta Antonia gainean esan zidan egun batean. Zuka egiten baldin badugu, moldatuko gara, baina ika egiten baliago lagunak izango gaitu. Orduan ika ere ikasi behar. Gero bizitzak eramana inkluso ika bizkaieraz ikasi behar. Bai, Zebianik ere ateran duen bere garaia liburuak itzuli eta barraketa, eta 25 urte nituela berriaren urteurren festan parte hartu nuen, hasierako hitzaldia egin nuen. Eta hitzaldia bukatu nuenean jaitsi eta gizon pare bat urbildu zitzaidan, eta batek esan ziren, harrigarria dek, algortarra izateko ikze ongi egiten deken euskaraz. Orduan, razionalki orain janon dago, duela gutxi arte alegindu naiz euskara kontestu handi batean bizitzen. Horregatik asko idatzi dut prentsan, alegindu naiz beti iritzia ematen, eta iritzi horretan asko azpimarratzen nire euskaldun izaera desberdina. Bai? Baina orain azken boladan erabaki dut mundua ezin dudala salbatu. Orduan emozionalitateak harrapatzen hau gehiago. Eta orain zehazkin nago, behintzat, nire amak esaten zizkidan hitz eder horiek, te quiero mucho duz, orain nik esaten ditut, baina euskaraz. Eta lortu dute karga bera eta maitasun bera. Eta esaten dizkiet alabei. Eta alde horretatik sentitzen dut behintzat, bide bat egin dudala edo aldaketa bat egon dela, nolabait nire ekarpen linguistikoa egin dudala. Gero ez dakitzen gertatuko den. Berarekin, baina behintzat asmo hori egin dudala. Eta orduan nolain lako bildutan nago razionalki, ez dakitzen gertatuko den euskararekin, emozionalki babestuko du nire ingurua eta hori euskaraz bizi. Batak zein bestakea eman dituzue pista batzuk, etxeetan nola aritzen zineten, nola jaso zenuen. Bizi izan zaiten etxeetan, aurren erabezi zinetela, etxe horietan, nola zuen gurasoen gandik, edo etxe horretan zeuden helduen gandik, helduen artean, bazen hizkuntza transmititzeko autu bat, edo zein zen
autokontzientea, ezagite ala prima zen. Osa, nire kasuan, hori, nire amaren familia Galiziatik etorria da, eta nire aitarena Leonetik, ez? Orduan nire amak 20 urterekin edo erabaki zuen euskara ikastea, eta bere jarrera, bere momentu hartan, ideologiak oso lotua gainera, ez? Ezker abertzalearekin, gertu sentitzen zen, orduan euskaltzalea, abertzalea, euskara ikasi zuen, transmititu zidan, ez? Txikian itzenean, nire aitari nolabait nire aita esan politikoa edo, eta nire aitari exigitu zion, nire aitaren esanetan euskaltegira joatea, bitxeago aguantaztu zuen, orduan, eskonduta egon ziren bitartean, nire lehenengo 5 urteetan, euskara jaso nuen nire amaren handik, ez? Orduan gero nire, dibortzatu ziren, eta nire amaren bigarren senarra, Leonekoa da bai, eta espainolista. Orduan, azken urteotan, horrek ere suposatu zuen nire amarentzat olako bilakaera politiko bat edo, ja esen abertzalea, ja esen euskaltzalea, eta deriba horretan, nik gogoan dut, egun batean 8 urte izango nituen, esan zidan, aizu, Cesar ez dago gustora, bera aurrean euskara egiten dugunean, ez? Orduan, aldatu genuen, gaztelaniaz hasi ginen hitz egiten, azkenean ja gure artean bebai, eta, nire amaren esanetan, izan zen evoluzio natural bat, berarentzat ere euskara gaitasuna zelako zabaltua, eta, gainera nire ama irakaslea zen aurre hezkuntzan, orduan lanean ere euskara aritzen zen, ez? Berak esaten du, azkenean ni handitua ala, berarentzat ere erosoagoa zela gaztelaniara jotzea, ez? Ni, azken urteotan identifikatu dut, niretzat indarkeria patriarkala izan dela. Heldu dela tipo bat guretzera eta kendu dela ama hizkuntza, ez? Orduan, horren indarkeria simbolikoa hartu naiz, ama izan naizenean, egia esan. Ulertu dudalako, ez da bai da linguistiko bateago, ez? Ia ama hizkuntza esan behar dugun, edo lehen hizkuntza, eta, nik uste dut bai erditu zarenean, eta nire umeak bi ama ditu, ez? Orduan badaude erditu ez diren amak, eta amak dira berdin-berdin. Baina bai sentitu dut olako lotura super, ez dakit, primigenio bat, ez? Hizkuntzarekin eta nire umearekin, eta hor konturatu naiz, 8 urte zituen June horrentzat zer suposatu zuen aldaketa horrek, ez? Eta zelako karga simbolikoa duen, bestela ere zentzu askotan indarkeria patriarkala eragin duen tipo batek kentzea nire ama hizkuntza. Orduan, hau da terapia egiteko edo, baina iruditzen zait, eta hori konturatu naizela amatu naizenean, ez? Orduan niretzat ere emozionalki, hau ez dut aurreko galderan aipatu, euskara bestean iretzean ere badauka horrelako karga oso fuerte bat, ez? Eta, por cierto, inertziei lotuta, ni erditu nintzenean, Basurtoko ospitalean, nire inertzia zen gaztelaniaz hitz egitea emaginekin, erizainekin, nire lehen hizkuntza delako, eta halako egoeraetan, ez dudalako militantzia euskaltzalerik egiten, edo ez dut nire buruan berartzen, lehen hitz egiten dut, niretzat errazen zaidan hizkuntza. Baina kurioso izan zen, emagin eta erizainek ikusita nire umea odei deituko zela, ni June, eta igual nire estetika dodena delakoa, hasi zitzerik da niri euskeraz egiten, ez? Eta horrek erraztu zuen pila bat, nire umearekiko lehen hitzak euskaraz, batean nire erditzea euskalduna izan zen, eta hori nik ez duen espero, Bilbon, izan zen sorpresa oso polita. Orduan zeldan, txapelduna, saltan guztiak euskeraz, eutxego goregun, eta horrela, eta oso momentu polita izan zen, eta nik zalantzat dituen, emoziotik 6 hizkuntza ateratuko zitzaidan nire umearekin, eta euskera atera zen, nik uste dut, egin batean nire, erizain eta emagin horien aurre iritziei esker. Desbiratu naiz, baina... Gure kasuan oso erreza da, autu guztiz kontzientea, aitak itxasotik dituzuen esateko seme-alabok ingeles ez jakin behar zen. Eta amaren kasuan bere erabakiztuen ikastolaren joatea, eta ala trasladatu zigun, eta gainera nik uste dut hain garri izan zigun, eta iruditzen zait hain mezu garbia, ez da inondik inora gure ama hizkuntzalaritzan teorikoa, baina esadi oso garbi izan zen, nik galdetu ginen. Ama, ¿por qué decidiste que fuésemos a una ikastola si tú no hablas euskera? Eres Carmen Ruiz, naciste en Bilbao, tal. Eta erantzun zigun, 2 motivos. ¿Por qué es el idioma de aquí?
yo no tuve la opción de aprenderlo, hor ere ze zailtasunez, pentsatzea, adin jakin batera arte bakarrik ikas daitezkela hizkuntzak eta horretan, baina berak bere lan egin zuen, eta bigarrena behin baino gehiagotan kontatu izan dudan berokien metafora, y porque los idiomas son como abrigos. Bat baldin badaukazu bizitza honetan, gaztelania bakarrik, horrekin atera beharko duzu egunero kalera. Eta batzuetan, igual ez da egokia izango eta beroa pasatuko duzu, edo hotza, edo guzti egingo zara. Baina baldin badituzu bi, edo hiru, edo lau, eta ari zen hizkuntzei, edo musika hizkuntzari buruz, edo bazuk erabakiko duzu, edo erabaki ahalko duzu, leku bakoitzean zer janzten duzu. Eta hala izan zen, orduan guri oso garbi zegoen alabai gure amak, gainera hizkuntzarekiko pasioa transmititu zugula, nahiz eta hizkuntza bera jakinez, Osea, ikastolatik irteten ginenean, ketal nela ikastola, edo ketal los bertsos, edo gaztelaniatik bizi izan dugu etengabe zubilan hori. Baina argi zegoen nolabait, hau da, berak iaia bere burua iragan batean utzi zuen, esan baina aurreko belaunaldiak aurrera egingo du. Agintarte horretan segiko dugu, horretan erabezaroan, soziolinguistiko hori behar da, getxoak badauka antza zumarrararekin, horretxurekin, atzera egin da, aur zinetenean, autor egin ez diraren kontzintiak, baina nerabe zinetenean, usatuko litzaizuek beste nolabait jotokatzea, momenturen batean, gaztelaniazko erabili duzuen momentu batean, edo proiektu batzuetan gaztelania beharren euskara baliatzea. Niri iruditzen zait autobiografia linguistikoetatik hitz egitea baliogarria dela ikusteko bizitzen konplexutasuna. Osea, ditugula doktrina moduko batzuk buruan, baina gero pertsona bakoitzak dauka istorio jakin bat, ez? Orduan adibidez, nik ketxon, kalean gaztelaniaz egiten nuen, baina igual ikaskedekin euskeraz, seguruenik gero gaztelaniara pasatuko ginen, ez? Baina nerabezaroan joan nintzen mungira, bizitzera. Orduan mungian, gehiena, nire lagunak kuadrilla ziren, haien familiak baserritarrak ziren, euskaldun zarak ziren, bizkaieraz egiten zuten, eta ni heldu nintzen nire euskera pijoarekin, ez? Osea, inkluso bullying egiten zidaten, ez? Eta gertatu zait adibidez, nire lehenengo mutilagunaren aitite amama, ez egiten apenas gaztelaniaz hitz egiten, ez? Baina nik batuaz hitz egiten nienean, nire euskera eta haien euskeraren artean sentitzen zuten distantzia moduko bat eta gaztelaniara salto egiten zuten, ez? Orduan, esan nahi dut, oso konplexua dela guztia eta ez dudala zentzu handirik ikusten, nire 15 urteko nerabeari exigitzea ezebez, ez? Edo eta gero zergatik nik batxilergoa ereduan bukatu nuen, baina gero kazetaritza gaztelaniaz egitea erabaki nuen. Zergatik, alde batetik idazle izan nahi nuelako eta momentu hartan jadanik nire euskera nahiko berdoilua zegoen edo, eta bestetik, egia da, ideologikoki ez nukala oso indartua, kontzientzia hori, eta bestetik nire etxeko egoera penagarria zelako eta nire burua Euskal Herritik kanpo irudikatzen nuelako, ez? Orduan, orain dela gutxi, gonbidatu ninduten EGAN, Euskal Herriko gehi askapen, gehi trans bi askapen mugimenduaren jardunaldi batzuetara, eta Euskara eta LGTBI mugimenduaren arteko harremanaz mintzo ginen, eta aipatu genuen sexilioa, ez? Sexilioa deitzen zaio, disidenteak garenez, askok sentitu dugula, etxea uzteko beharra eta kanpora joateko beharra. Eta prozesu migratorio horretan askok euskara galdu dugu, ez? Edo nire kasuan azkenean Bizkaian geratu nintzen, baina nire burua beti zegoen Madrilera begira, Latinoameriketara begira, eta hori neurri batean zen, niretzat askatasuna bilatzeko modu bat zen nire sorterritik urruntzea, ez? Orduan horregatik hori polita iruditzen zait, ez da aitzakea jartzeko, baizik eta azaltzeko, norberak daukala bere historia, eta historia horrek azaltzen dituela autuak, ez? Orduan, azkenean hemen errotu naiz, argian hasi nintzen kolaboratzen, Euskal Herrian parte hartu nuen, aktibatu zitzaidan kontzientzia politiko hori, eta egun badaukat Euskaraz bizitzeko apustua edo interesantiagoa, edo saiakera irmoagoa, ez? Baina hori, nire 20 urteko june horri bizirautearekin nahikoa zuen, eta listo, reprotxerik ez. Nik argi daukat esatekotan esango niokela edo egin nuken zerbait da
guazeneko personaje goingarri horrek esaten duen moduan, Xabi, relax. Bai, ze iruditzen zait, lehen esan dudanaren ildotik, agian nik nerabe garai horretan, benetan euskararekiko kontzientzia handia hori inoiz edo aipatu izan dut, agian euskara inbeste erabiltzen ez den herrietan kontzientzia tangibleagoa da. Orduan, gure kasuan euskaraz egin beharra, euskaraz ondo egin beharra, eta ikasi beharra, eta gai izatea eta bat, ezinbestekoa zen. Baina aldi berean, lotxa, kulpa eta autoexigentzia, euskaldun berri batek, nik uste dut, noizbait bizi izan dituela, bai? Ez dakit gloto feminismoaren ikuspegitik izan daiteken azken batean, eta orduan nik gogoratzen dut 15-16 urterekin ikastola aldatu eta batxilergoa egiterakoan, eta kide berriak ezagutzerakoan hiri batzuek baserriko deitzen zidaten. Ordurako, Bizkaira ikasten hasita nengoelako, baina besterik gabe, euskara txukun samar erabiltzen nuelako batua estandar moduko bat, eta kriston grazia egiten zidan, ze ikastolan hori nintzen, baina bertso mundura joaten nintzenean, gogoratzen dut, Mainukortarekin lehenengoz bertsotan egin nuenean, txerrama eta makera bereizten dituela esan zidala. Eta dira bitxerri mota. Eta, efektibamente, esaten nuen, tiene narices, batean baserrikoa naiz, eta bestearentzat baserriaren, atea ere nuke zeharkatuko. Orduan nik uste dut nik uste dut engainatuta bizi izan duela garaiura. Pentsatu nuen, euskal gizarte oroa alegin handiago bat egiten ari zela euskararen alde. Datuak hobeak izango zirela gaur egun. Benetan denak ari ginela esfortzu hori egiten. Eta orain bide luze bat egin da gero, baina orain bide luzean geratzen zaigu, datuak zuek eman dituzue ere ez. Hau da, pentsatzekoa bazen 80ko hamarkadan esatea 2023an. 2023 pentsatu, 1992an jaiozan pertsona batentzat 2023 ez izan naiz orduan. Eta 2027an jubilatuko naiz. Aukera bali badago ordurako. Eta hori esango nuke, laburbilduta, honek esan duen moduan, bastante bizirik iraun genuela, eta aurrera egin genuela, eta izatekotan lasai hartu. Iuna, ipatu izan duzu, arrakasta profesionalerako, ez izan zintuztela, biztan da bat zinbesteak profesionalik izan duzuen arrakasta, pertsonek izan duzeko duzuen, behar kanpotik izan arrakasta hori. Arrakasta profesionalerako izitze horrek euskaratik urruntzeko jokabidea bultzatzen ditu. Diot, ulertu izan delako arrakasta profesional hori izan mungo bat duzu, egin euskarazten horren beharrezkoa, beste hizkuntza batzuk beharrezkoa direna. Baitz esango nuke nik maite dute argiaren leloa, txikitik eragiten. Uste dut hori dela, jaso dudan lekzio bat, eta azkenean bai dagoela gainera edabide digital bat sortzen duzunean, horrelako handi nahi bat, eta esparru zabalagoa hiltzera. Egia da, berriro ere, hasi alainzela nire burua justifikatzen eta gurtzen, kontua da, Pikara magazin sortu genuenean, ez zegoela adibidez ez Espainian, beste garai bat zen, eta feminismoaren moda oraindik ez zen heldu edo, eta orduan zentzuan behar zeukan ez dakit estatu mailako, edo inkluso hizkuntza hegemoniko batean sortzea alako proiektu bat, ez zegoen alakorik, ez? Kontuan hartu behar duzuen, Pikara magazineko irakurleen eren bat, erena, Euskal Herritik kanpokoa, baizik eta Espainiatik kanpokoa dela, erena atzerritarra, orduan horrek esan nahi du, gaztelaniazko kazetaritzan ez zegoela Pikara bezalako proiekturik, orduan, gerora ze ondo Pikara sortu zela eta gaztelaniaren aldeko apustua egizuela, horrek eragizuela klitxo bezalako edabide euskaldun feminista bat sortzea, orduan, iruditzen zait, bere garaian eztabaida sutsua izan genuen gure artean, eta hasierako lantaldean Berriako Maite Asensio zegoen, adibidez, eta igual espektatiba zen berak bultzatzea euskararen partea, azkenean deskolgatu, batzutan euskararekin ematen dira horrelako gurpil soroak edo, ez? En fin, ez naiz luzatuko, baina kontua da apurtu behar izan dudala nolabait handi nahi horrekin, eta baloratzea
Jo, eske, adibidez, korapiatzen ari naiz, baina kazetaritza digitala egiten duzunean, biralitatearen logikak eragiten dizu pila bat, ez? Orduan egia da, hegemonia linguistikoa horretan erortzen zarenean, eta gero saiatzen zarenean bebai euskarari leku egiten, gertatzen da adibidez, gaztelaniazko artikulu batek dituela 6.000, 10.000, 20.000 bizita, eta euskerazkoak 200, ez? Eta zure buruari eta lantaldea, hori, indartu behar duzu konpromiso hori, eta esan, berdin du 200 edo 250, baina eskubide linguistiko kontua da gure herrian euskaraz kazetaritza eskaintzea, eta gainera, guretzat koherentea da, hemen gaude, eta horrek ematen digu, holako, kongruentzia bat. Eta pikara gaztelania ia gutzean zenean, hori, kulpa geneukan, eta con razón, normal, ez? Orduan, niretzat prozesu bat izan da, hori, ez egotea, ez, hegemoniari begira eta feminismoko hainbat kontzeptu ere ekartzea hizkuntzaren kontuari, adibidez pribilegioarena, ez? Zer aldatuko nuke, nire nerabeari ez nioke zer exigituko, baina orain dela 8 urteko Juneri esango niokeen onar dezazu zure privilegioa. Nik neukan privilegio bikoitza eta da euskaldundutan nagoenez, adibidez, lana lor nezakeen, pila bat lan atera zait euskaldundua egoteagatik, baina aldi berean ez nuen estres linguistikoa pairatzen, orduan, ohartzea hori privilegio bat dela, eta elebiduna izatea privilegio bat dela gure herrian, euskaraz bizi nahi duten eta bizitzen saiatzen diren, edo eta euskararik ez dakitenen artean, nire profila badela privilegio bat, eta hori arduraz baliatu, orduan, hor jabekuntzarena, alduntzearena, adibidez Lutxo Egiak esaten du, euskalduntzea dela desboteretze ariketa bat edo, hori nik ere bizi izan dut, adibidez gertatu zaitazken boladan, esan didatela, mai inguru batera gonbidatzen zaitugu Iruñean, eta zu izango zara euskaldun bakarra. Zure esku, maila izatea gaztelania utzea, edo zuk egitea euskeraz. Eta esaten dut, nik karismatikoagoa naiz gaztelania, segia esan, baliabide gehiago ditut, baina egongo naiz pizka bat dezerosoago, baina izango da espazio elebidun bat. Horrelako esperientziak berriak direla niretzat, eta hor nabil pizka bat dezerosotasun produktibo horretan mugitzen edo. Nik aipatuko nituzke bi kontu, eta bat da, galdera egin duzunean, mediku euskalduna pasatu zait burutik, uste dut hori aski erantzun da dagoela. Nik esango nuke, arrakasta profesionalean euskara inoiz ez dela traba bat izango. Hau da, eta bestela, arazoa da, ikuspegi redukzionista hori aplikatzen hasten baldin bagara, eta inbertsio izan daitezkeen gauza gastu bihurtzen baditugu, egia da euskara ez dela behar. Baina, igual lore hauek ere ez ziren behar. Eta igual, basoetan dauden arrola asko zergatik, total, eukaliptoa jarriko ditugu, eta zer gara gaztelania zizketan. Gaztelania asko hitz egiten da, baina txinera askoz gehiago. Eta hau da, redukzionismoaren muga horietan, nik esango nuke nik euskara egia da ez dudala privilegio gisa bizi izan. Baina bai iruditzen zait, aukera eman didala Euskal Herria ehuneko 100 bizitzeko. Eta euskara ez dakienak ez du Euskal Herria ehuneko 100 bizi. Eta hori jendeari esatea agian mingarria da, baina uste dut batzutan minetik funtzionatzen dugula. Pardon, esatea, claro, en castellano puedes vivir en Bilbao perfectamente. Pero un día vas a ir a Lira, y va a haber un bertsosayo, señora Sariqueta, este sábado, y te lo vas a perder. Porque no entiendes nada. Y entonces, galdera hor da, bale, eta egia da, norberak, euneko 80 biziko naiz, euneko 80. Baina niretzat adibidez galdera hori norberak bere buruari oso gutxitan egiten dio. Nik lehenengoz, galdera hori mahai gainean sentitu nuen alaba nagusiarekin, enararekin. Eta esatea eta zuei egiten dizuet galdera, edo zuri. Zer unekotan nahi duzu ez zuen seme alabak bizitzea. Nik ez daukat dudarik, euneko 100. Eta gaur egun euneko 100 nire iritzia adibidez da, euskaraz jakin behar duela, gaztelaniaz jakin behar duela, eta ingelesez ere ulertzeko gai izan beharko lukena. Asko eskatzea dela, 21. mendean mundua horrela dator. Eta gero, igual hasiko zara kentzen. Eta igual ez da gizarreztu behar,
nik oraingoz, esaerak esaten duen moduan, ilargia jarriko diote helburu eta izarretan bukatzen baldin badugu, gaitzerdi. Horregatik esango nizuke labur bilduta, nire ustez, arrakasta profesionalaren kasuan, Euskal Herriko kasuan, Junek Sandunaren ildotik, zorionez, gauza batzuetan, onartuta daukagu, euskara beharrezkoa dela. Eta esker, azken boladan epaileak ematen du ez dela oso ados horrekin. Gidoian zagoan galdera bat, azkenak, uste dut saltatu duguna eta da ideologiaren kontua, ez? Eta nik uste dut oso lotuta dagoela, esan nahi dut. Ni hasi izan naiz, familia giroan adibidez, giro abertzaleaz den giro batean. Ez dakit espainolista edo no nazionalista esan, baina ez naiz abertzaletasun horretan hasi. Orduan zer gertatzen da hori, nera bezaroan kontatu dira historia, El País deko webtzean eta niretzat El País da arrakastaren sinonimo edo, ez? Orduan euskarafobiak eragin duen zer da, esparru erdadunetan, euskal kulturarekiko mespretxua. Orduan ulertzea edo deskubritzea berria dela El País, baino egunkari askoz ere hobeagoa, izan da prozesu bat niretzat, ez? Argianik inoiz ez dutetzean jaso izan, eta orain galdetzen badidate niretzat zein den aldizkaririk ez dakit, interesgarriena, kritikoena, koherenteena, esango dut Argia eta ez dut esango La Marea edo eldiario.es, ulertzen didazue, baina azkenean hori, ez bazaude giro abertzale batean sartuta, hori euskal edabideak ez dira asistitzen, bertsolaritza ez da asistitzen, euskal literatura ez da asistitzen, eta ez ara kontziente galtzen ari duzunaz, ez? Eta gero, konsoni bezalako argitaletxe bat, hasten da, Miren Amuriza eta Uxue Alberdi gaztelaniara itzultzen, eta jendeak flipatu egiten du, ez? Eta, zelako, ez? Eta orain arte bizi izan gara, gure euskal idazleak ezagutu barik, ni orain dela gutxi hasi naiz euskaraz irakurtzen, literatura irakurtzen, eta hori esan nahi, Ematen horren arira, zer deskubritu daiteke euskarrera itzulita, eta Xabi, zure kasuan, badago mugarik, agortu daiteke, baliabide dauzkagun baliabide horiek, izan daiteke, kontsumitu dena, beti dago zerbait deskubritzeko. Niretzat, euskarak behar duko lukena da, gizarte itun bat behar dugu, agian guraso itun bat, gutxienez, nik irratian egin duen kolaborazio bat, Disney euskaratzea baino zailago, zan esaera. Gizue garai batean egiten dituen esaera bereziak eta izan zen Disney euskaratzea egin golaberan, baina proposatzen nuena esan, Disneyk ez baditu bere pelikulak euskaratu nahi, egin dezagun klub pribatu bat, gure oso artean, guk euskaratuko ditugu eta gure artean konpartitu bakarrik, pribatua izango da, legeak ez du inolako arazorik jartzen, baldin eta publiko egiten ez baldin baduzu. Hau da, gizarte itun bat, edo nolabait zerbait behar dela bai, eta bigarrena behar duena da marketing talde oso hon bat. Ni oso nekatuta dago, eta ni diskurso horrekin nik umore asko egin dut, euskerak ez dauka nola esan apetezer, eta mola, eta ez dauka, eta ez ditu bere izten peligro y riesgo, fíjate. Ez ditu bere izten, biak dira arriskoak. Ike poño, nola bere izten dira bat eta bestea, bat sumatu iten da eta bestea ez. Estás en peligro de extinción, astuak ez daki. Baina bustita dago lurra eta erortzeko arriskoaren jabe bazara. Euskarantzako arriskoak, gero perilak eta lanierrak ere badituko euskalkietan edo. Nik esango nukena da, behar dugula lasaitu berriro ere horretan, eta hori bai, txio batzuk eta horlako batzuk badot erakunde batzuetan, hau grabatu ondo, udaltzaingoa edo polizia bidaltzeko moduan, erakunde batzuetan. Ez erabili esaldi hau, esan beste hau. Nik horiek enituzke benetan egingo nuke eta erabaki dut, osasunarengatik ezaztea gizuen barkatu. Imaginatzen duzue, zuek fundeu edo zein hizkuntza akademia esaten ez erabili zerbait, hizkuntzarekin egin nahi duzuena. Nahi duzuena, nik ikaslei esan egiten nien, nik Xabi naiz, zuzena da ez, naiz aditzak ez duelako ergatiko hartzen. Egokia da, segun,
Jatorra da, ez du tradiziorik euskaraz. Baina egokia da, segun zergatik, pertsonaia bat sortu nahi baldin badut euskal hinteki batean, euskara ikasten ari dena, bigarren mailan, dena euskara zuzen txukuna jartzen baldin badiot, ez da oso erreala izango, baina nik sari naiz eta ari naiz ikasten askoz errealagoa izango da. Orduan, hizkuntzari guk jartzen dizkiogu mugak, eta tamalez, nola oraindik jarraitzen dugun hizkuntza eskakizun eta erronka horietan eta nik uste dut hor pixka bat harrapatuta gaudela eta egin da puskatu eta erabilera berria, niretzat, larun bat honetan aipatuko dut elkar ezagutu genuenean, senyora sariketan egon zen niretzat deskubrimendu bat, Elizaldua bertsolarian, dinamita pura. Eta Gasteizko euskara erabiltzen duela esango dut. Baiz? Zoragarria, baina zoragarria. Estetik aldetik, gaitasun aldetik, bertso aldetik izan. Hau pantailan atera barra hitzetik hortzen. Irudikatu nuen esan, ikusten den momentuan telebistan, pentsatu nuen bertsozale batzuei jeitsiko zaizkie 10 aktualizazio, edo aplikazio berri bat jeitsiko zaie. Eta horregatik, eta hori da, biziko bada eta biziko bagara hortik egin behar dugu bidea. Bai. Zu usual berri aipatu zen duzu, deskubrimentuen artean. Bai, hori bastandakoa euskal literatura, gero, vanguardia ez dakit gustatzen zaidan hitz bat den, baina adibidez Euskal Herrian feminismoari buruz euskaraz egiten ari da produkzio interesgarriena. Adibidez Lisipe ez, Jesusa argitaritzaren Lisipe bilduma, bada, daukagun gauzarik interesgarriena, edo eta nola ditzen zen podcasta, lokatza, podcasta, dagoen maila euskaraz da lapera, eta hori, arretzen bagaitu hori da euskarafobia daukagulako sartuta, berez, ez? Orduan bai, bertsolaritzaren deskubrimenduan niretzat ere hitzela izan da, eta hori, bai, eta gero, Xabierrek aipatu duen horrekin, ez? Bai, nik uste dut heterodoxiaren beharra, edo pizkat, podcast bat dago Alabedi irratian euskalkuntzarrak ditzen dena, eta niretzat bai bada beharrezkoa, ez dakit. Adibidez gogoan dut behin euskal txirolari feminista batek esan zuela, ahatik ez dut entzuten dudan bakoitzean kritika egiten dit. Eta nik justo nengoen zer bat prestatzen, eta orduan lokailuak errepasatzen eta nenbilen esperimentatzen. Jarriko dut ahatik bat, jarriko dut aitzitik bat. Eta, karo, bai, egia da, igual artifiziala da, baina, ostia, ez dugu, ulertzen da, edo, orain da gutxi flipatu dut entzuterakoan follatu. Nik ez nekiak euskaldun jendeak esaten duela follatu. Niretzat da, baina egitea bakeak gure euskara artifizialarekin dela gurea eta bastardismoa pizkat. Ez dakit non dagoen, igual Sabik hau izango du garatuago, non dagoen muga ulertzen dudala exigitu behar dela, ez zuzentasuna eta errespetua, hizkuntzarekiko errespetua, eta gure buruari galdetu zergatik eman dugun denbora gehiago ingelesa ikasten, euskara ikasten, baino, hori argi daukat. Baina bestetik hori, uste dut pizkat erlajatzea eta kortzea askatzea eta dena dela egoki eta nire euskaldun berrion molde pizkat artifizialak edo, baina azkenean geure ganatzen ditugunak, edo eta, hori ez. Eta ezin duguna onartu da, edo ulertu behar duguna bintzat da, imaginatu ur-gazia dela euskal hiztunen multzoa, ez? Eta azken urteetan ura botatzen ibili gara, baina batzik gabe, torri gara euskaldun gezak nahi baldin baduzue, bai? Eta orduan ezin dena pentsatu da horrek betiko gatz bere aurkiko duela. Bai, hau da, nik deskubritu nuenean, nik zerrakit, hausnartu, zer zen itxarbordak hausnartu entzuten zuen bakoitzean, baserria etortzen zitzaioela burura, ni aldiz, gainera niretzat, 15 urtetik 25 urtea zen bat hausnarketa estrategiko. Eta pentsatu, venga, alako zenbat alde ez, eta orduan, zein da arazoa, nik, baina euskarak eta azkenengo inkestazio soziolinguistikoak ala eman du. Nonbaitetik etorriko baldin gara, bestaldetik gatoz. Eta ulertu beharko dugu, pixkanaka evoluzionatzen joango dara, nik idatzi nuen horri buruz berrian oso nire estilo komikoan, baina ergatikoaren erreferenduma.
deitzen zen zutabea, eta zen egingo balitz ergatiboaren erreferenduma, zer gertatuko zatekeen. Eta esatu nuen bazegurenik Euskaldun zaharrak defentsa materako ziren, baina pentsatzen baldin badugu Euskaldunen gehiengoa, nik ez dakiz gertatuko zen. Pasatu daitezen azkeneko blogera, guraso euskarara. Uste baino gehiago aldatu zareten guraso izan da? Bai. Guztiz, nien naiz erditu, baina bizitzan aldaketa bat, erabatekoa, ez dakit, ja lehentasuna ez zara zu, ez dakit nola esan, aldaketa da erabatekoa, plano guztietan. Orduan, ni neko esan nuke, inkluso ordura arte onartzen dituztuen gauza batzuk, balegitzan zara bestera batera egiten, bakardadean desagertu egiten da, gauza egin badakizue. Nik zaharrarekin lehenengo urtean gaztelania zentzun nuen esaldi bat, eta esaten nuen egia verdadero hori da. La paternidad esaten zuten, la paternidad no compensa, pero merece. Azken batean batek, hor badaude liburu eta komiki oso divertigarriak, gaztelaniaz batez ere El Meteorito, bateko agumea, azken batean meteorito baten moduan nola egizten da, eta azken batean bizitza zenbat aldatzen den. Baina niretzat, une horretan gertatzen den errealitatea handiena da, zu bakarrik, edo bikote batekin, edo denalako bizi izan zarenean, oraindik, esan dezagun, denbora eduki duzu etorkizuna erabakitzeko. Eta guraso naizenean, hau egingo dut. Eta nire seme-alabak horrelakoak izango dira, eta batean, eta hasi da lasterketa. Besotan zehazki, enara hemen gabitzen zen. Eta hortik aurrera, ja ez da, orain arte eukidut denbora pentsatzeko, baina orain etengabe da, erabakiak hartu, bizi, eta hizkuntzari dagokionez egia da, igual nik gogoeta handiak egin dituelako, eta alegindu naizelako aholku asko ematen nire esperientziatik, eta orduan guk nahiko erabakiak izan genituen. Lehenago esan dut, euskal ingelesa eta gaztelania, gutxi gora bera gure alabak, 5 urte 6 egingo ditudan, eta nahiko ondo. Euskaraz bizi da, baina gaztelania eta ingelesa ere oso gertu ditu. Aurrek uste baino gehiago aldatu zara? Azkenik krisian nago, orduan ez dut erantzungo. Bai, nire umeak 3 urte ditu, eta orain dela urte bete nola sentitzen nintzen eta nola nengoen, orain nago hiperkonpentsatzen edo. Orduan batean nire interesak dira parranda, ligatzea, drogak, inkluso esango dut. Bidali zidaten amaren egunean meme bat esaten zuena, nola zen. Mi instinto maternal me dice que me tome un gin tonic. Orduan, nire nago fase horretan, baina karo, narabilde aldaketak itzelak. Aldatu ginen Bilboko San Francisco auzotik Lagabetzura. Eta aldaketa hori egiteko arrazoi bat zen euskera, zergatik Larrabetzu da topiko bat. Larrabetzuko biztanleen erdia dira gu bezalako urbanitak, joan garenak ara gure umeak egoteko aske eta naturan eta euskaraz bizitzen, ez? Orduan, hori izan da aldaketa bat, eta parkean, aldatzea, hori ez, Aldezarreko tabernak parkeagatik, izan da bidai oso interesgarri bat, autodefentsa feminista eta militantzia transmaribiboioa egiteko aukera paregabe bat, eta hori ez, saiatzea izaten guraso eta mantentzea zure eskema, zure mundu ikuskera disidentea edo, da oreka oso zail bat, eta hortan nabil. Gurasoan artean izaten dira, boladan izaten diren gaiak, eta badan beste guraso hau batzuekin, honekin ikartzen zaretenean, orain gurasotasunaz berezik interesatzen zaizuen gairik edo nagia ematen dizuenik. Niri nagia eman ziren, justo, nik fase hori superatu nuen ja, baina horre egon nintzen, eta zain, beharrezkoa da. Beharrezkoa da. Momentu batean, hau da, iaia zure zagarko egintzara zure bizitzatik. Guraso etiketa, oso etiketa gaiztoa, ematen du jartzen dizuten momentuan, beste guztiak desagertu egiten direla. Ja, etzara bertsolaria, etzara idazlea, etzara itzultzaile, etzara, ez gurasoa.
De hecho, jendeak ikusten zaitu eta umea zen muz. Eta ni. Bueno, eta ja zara, Xabier edo Ilune, ja zara, ez? Eta hori da. Karo, odei edama, oza... Hori da. Orduan, niretzat guraso izatearen oreka hori bilatzea baila garrantzitsua, gero zehazki gure kasuan, eta gian solasaldi honetarako baila egokia, gure guraso taldean azken bolan tarteka saltzen den gaietako bat da, ze hizkuntza irizpide erabili behar diren ume taldekatzeetan hizkuntzari dagokionez. Bilbon eredu bat baino gehiago dago, badaude eskola batzuk, begiratzen dutena, umea euskaldunduta datorren etxetik edo ez, eta ahalegin egiten dute ume horiek taldekatzeko, Carmelo ikastola adibidez, eta beste batzuek, eta gure adibidez ala da, ez dute irizpide moduan hartzen, ia kontrakoa, ez? Hartzen dute eta esaten dut, euskara hartzen dugu, baina sakabanatzeko. Nolabait, talde guztietan egon dadin euskaraz referente izan daiteke norbait. Orduan, ni nahiko kritikoa izan nintzen, adierazi nuen bere garaian, 25 talde batean 3 baldin badira euskaldunak, hori 25 litrotan jarri 3 litro gazi, edo urgezanak eta bestea gazia, eta ea uste duzun aldaketa gertatuko den, ez? Orduan, agian uste dut horri buruz luze hitz egin behar dela, baina emaitza berez dela denez, nik ez dut arazorik esateko hori gure alabak gaztelania ikastola. Ikasi duela, txukun asko, egia esan. Eta bereziki hiri gai horiek. Eta lotxa galdu diot parkeetan gara Hitz egin dugu lehen, aurra zinetenean, ze autu zegoen etxean hizkuntzarekiko, ze autu kontziente eta inkontziente, horren zuen etxeetan, helduen artean, hizkuntza autu kontziente eta partekaturik. Bueno, niretzean oso divertigarria da, zen nire bikotekidea katalana da. Orduan, nik umeari, hasiera batean planteamendua zen, nik umeari euskeraz egin, zuzenek katalanez, eta gero gubion artean gaztelaniaz harremantzen ginen, ez? Baina, karo, nola zuzen nire bikotekidea dela, hasi zen euskara ikasten, betidanik, hemen dagoenetik saiatu da euskara ikasten, baina larrabetzurak duzenean ja serioago hartu zuen, orduan, karo, berarentzat umea da bere mintza praktikakide, bere berbalagun onena, ez? Orduan daukagun aste borraste itzela, orduan irabiltzen ditugu gaztelania, euskera eta katalana denak nahaztuta. Azkenean da pifostio bat. Eta bai, gure umeak, niretzat sorpresa bat izan zen, ze orain bai nahazten ditugula gubion artean 3 hizkuntzat, baina zera batean gaztelania hutzean hitz egiten genion elkarri, eta nik uste nuen horrek eragin handiagoa izango lukeela odeirengan. Baina ez, odeirentzat bere lehenengo hizkuntza izan da euskera, lehenengo urtean euskaraz bakarrik hitz egiten zuen, eta nire inguru erdalduna super urduri zegoen horrekin, ez? Noiz ikasiko du, eta inoiz ez bada gai, gaztelaniaz, horrelako estres linguistiko hegemoniko absurdo bat, eta hori, eta gero katalana hitzak, erabiltzen ditu katalanezko hitzak, eta euskeraz deklinatzen ditu, da super divertigarria. Eta orain hasi da gaztelaniaz hitz egiten hori eskolan, eta nik hor, hau ez da eztabaidagai nire parkean, honi buruz ez dugu modu irekian hitz egiten, tabu bat da, baina niretzat da nahiko problematikoa, ze kontua da, hainbat, euskaraz bizi diren, euskaldunzalak diren, eta kontzientzia politiko lan fortea daukaten gurasoentzat, problematikoa da, klaseko ume askoren lehen hizkuntza gaztelania dela, ez? Orduan, zer gertatzen da, adibidez, odei, nire umea, orain dela gutxi ikasi du gaztelaniaz hitz egiten, baina erdaldunak diren, lehen hizkuntza gaztelania duten umeekin gaztelaniaz egiten di, ez? Orduan ikusten dut, eta ulertzen dut, batzuen erantzuna dela, presioa azaltzea umeei, benga, euskeraz egin behar du, zuzuk ez aldatu zakitzen, baina niretzat kontrasana daukadan dilema da, nik interpretatzen dudala bi zentzutan. Bat, odeik nahi duela gaztelania praktikatu, dela bere hizkuntza berria eta dagoela pizkatzu bidoi horrekin eta dagoela praktikatzen,
Eta bi, empatia. Orduan iruditzen zait, badago ume bat izan dituela hitz egiten ikasteko zailtasun pila logopedarekin dagoela, eta momentu batean, esan diote, finkotu dezala gaztelania, eta, holan, ez? Ikusten dut, behin ama bati entzun nion, bere umeari esaten, aizu, behin baizu sustantziagaz. Eta hori esan zuen beste amaren aurrean. Eta beste amarentzat izan zen mingarria. Nire ulertzen da, nire umeak gaztelanez egiten du, eta hori zer da, sustantzi bakoa dela. Da ume bat dituela zailtasunak, lortu du gaztelaniaz pizka soltatzea, euskaraz ez da gai, eta esaten duzu nire aurrean, sustantzi bako bat dela, gaztelaniaz egiten duelako. Orduan oso zaila iruditzen zait orekatzea euskararen aldeko apustua argi daukadana, eta nola lortu parkea izatea euskalduna, eta gero nire umeari, nik uste dut nire umeak, ume honi egiten badio gaztelaniaz, dela bebai empatiatik. Orduan nik hori ez dut, nik hori errespetatuko dut. Nik esan duke formula magikorik ez dagoela, eta egia kasuan aztertu beharko dela, gehiago nik lehenako esan dudana, ez zait iruditzen Euskal Herrira estrapolablia denik, hezkuntzan irizpide mota jakin batekin jardun behar denik. Gure kasuan, galdera erantzunez, gure alaba da, Bilboko kale nagusietako batean, bizi den bi aita dituen markineraz hitz egiten duen 5 urte terdiko neskatxo bat. Orduan, autuak, nik ez dakit autu hitza ez dakit zenbatan izentzun duzuen jadanik. Bi gizton elkartzea autu bat da, sexilioak eta barrak eginda eta dana, eta umeak izatea beste autu bat da, bide zail, gogor, ez dakiz zer, eta hori hizkuntza erabakitzea ere bai, gure kasuan lehenago esan dugu euskaraz bizi gara, baina ingelesak ere presentzia bat gure etxean, guk egin genuen izan zen umezaina behar genuen, eta iragarkia ingelesez eta euskaraz jarri genuen. Eta gaztelaniaz ez genuen nahi. Eta orduan aurkeztu zitzaigun euskaraz eta ingelesez hitz egiten zuten pertsonak, eta ingelesez hitz egiten zuen pertsona bat iruditu zitzaigun egokiena, 4 urte daramatza gurekin, eta orduan goizero umezaina etortzen denean, in our house we change the language and we speak English. Normalen bat egoten bada, ez zer orduan zergatik, eta hori hizkuntzaren hitzan ohikoa da subsidiarietate printzipioa. Gure alabak badaki umezaina dagoen testuinguruan ingelesez bizi dela. Jazta, amaitu da. Ama-mamari karmenekin gaztelaniaz hitz egiten dut, eta umezaina dagoenean ingelesez. Eta orduan hiru hizkuntzak, zailtasunekin, zuk esaten duzu moduan, pila bat, ikastolatik etorri zenean adibidez, niko goratzen dut, hasi zenean gaztelaniak enotak gehiago erabiltzen, niri oso arreta, oso deigarri egin zitzaidan, joko simbolikoan hasi azten zen bakoitzean gaztelaniara pasatzen. Zero, ben igual esatzen zuen, hola, zuko gara zuzabila medikoa eta nina zelatan? Hola, ¿qué tal? Horrarte euskaraz, eta gero, zan, hain zuzen ere, joko simbolikoan, gaztelaniaz patioan, eta egia da, niretzat hor da igual ere esan dudana, behitu, ezagutza badu, esploratzen ari da. Niretzat marra gorriak beti izango dira ikusten baldin badut, ezagutzan gutxuneak, zaintasunak, edo gehiagizko joerak. Baina, iruditzen zaitu honena, hor ez dago, nolabait, serie geratu eta zen nahi zuen eratxo baino zetaz ezan da. Azken boladan, ikastolan ez da, ez baino esabizia, eta zer da. Que tal, da zaldut ez gero. Baina gero, nik ere pentsatzen dut, nik gainera guztu eta behin baino gehiagotan izan dut, karo, nik lehenago esan dizu, eta amaren hitz gozoenak nik gaztelaniaz jaso dituen. Eta esaten zigutenean ez hitz egiteko erderaz, nik sentitzen nuen, nire amaren hitz gozoak kriminalizatu egiten zirela. Eta esaten, ben arazo bat daukagu, konpondu behar dugu, ze euskarara gatozen gehienak nire bidetik datoz. Orduan esan bada ez ekarri hori ere, baino etorri eta denga gehitu gurera. Nik uste dut autua dela hori, koherentzia adibidez nire umearekin ibiltzea mundutik balio dit, mundutik, Euskal Herritik balio dit adibidez, euskaraz egiteko, berari esker, esan nahi dut. Agian, lehen aipatu dugun inertzia, hasiera batean aipatu dugun inertzia, nire umearekin banoa euskaraz egiten dut beti, lehen hitza, orduan hori eskertu behar diot berari, eta berak badaki, bere amatxu, ni naizela amatxu, saiatzen dela euskaraz bizitzen, eta berarekin egotea dela estimulo moduko bat, eta bere ama
katalana dena lehenetzi duela euskara ikastea eta berekin praktikatzen duela, orduan niretzat hori da euskal kultura kontsumitzea etxean eta etxetik kanpo, helduen artean euskaraz egitea, hori da eta zain beste umekiko vigilantzia hori, niretzat hori problematikoa da eta, ez dakit, zalantza askorekin, ez nahiz aditua, ez da ere. Azken galdera nahi duzuz, galdera hotzen galdetzeko gara diet. Eta aisialdiaren inguruan, badak ezkaiturri gaur egun, agian gare batan gehiago zen, baina gaur egun bada aisialdian kontsumitzen dituzten produktuak gurri direla ezkaiturri, edo beste alde batetik gehiagik direla behar da. Hor badago horren atzen badago ziketako eredu bat ere, badago kalitatearen nauzia ere, ez da feminismotik, kazetaritzatik, kulturgintzatik ere hori nola ikusten duzuen. Pixka bat zabal galdetzen ari naiz, nahi zuen aritik beltzeko, nola kudeatzen duzu ez zuek hori? Niretzat, gure kasuan behintzat, ni konsiente naiz, esango nuke, aisialdian euskara naturaltasunez bizitzeko, eta niretzat ezinbesteko gauza bat da. Ohiturak gizakiak 0 eta 14 urtean finkatzen omen ditu gehienak hizkuntzari dagokionez. Bai, orduan, nik zer dakit, museo batera eramaten baldin baduzu umea, erakusketa bat ikustera eta bisita gehienak gaztelaniaz baldin badira, zeharka agian esaten ari zatzaizkio arte bisualen mundua gaztelaniaz dela. Bai, orduan, gure kasuan esan nuke aisialdian aukerak daudela, baina igual kontzientzia daukagun gurasoak desente mugitzen garelako. Hau da, egon badaude, baina ez digulako ardura ordu erdi edo ez dakilulako bidea egitea. Hala ere, utxuneak egon badaude. Nik esan nuke adibidez komiki gintzan, edo eleberri gintzan, umeentzako, egon badaude, baina bolada bat gurendik ez gara horra heldu, baina inguruan sumatu ditut pixkat zaharragoak direnak, nera bezarroan daudenak, bagian gustura konsumituko luketen zerbait dela, baina ez dagoela. Eta nabarmen iruditzen zaidana, baina atzera egin dugula, baina atzera, ez du beste hitzik, da gure garaian ikusentzunezkoen konsumoa estrategia nazional bat ez dakit egongo zen, baina ia ematen zuen. Ze hemen adinagatik seguru nago, Arale, Dotakon, Son Goku, guretzat horiek denak euskaraz izan ziren, euskaraz jaso genituen, da euskaraz edu ziren. Eta gaur egun, zer jaun Andreak, zer da, Gabigatos, eta Patrulla Kanina, eta horretan adibidez, niretzat baliabideak eukitzea ezinbestekoa da, aisialdian eta kulturan. Nik egia da hori esan izan dut, hizkuntza kultura bati lotua baldin badago, kultur eduki bati buruz, hizkuntza bere horretan hizkuntza da, baina da ingelesa ikasi dezakezun bezala. Baina ingelesa etortzen baldin bada mundu batekin edo gehiagorekin, edo bere literaturekin, munduekin, Britainia dela, Amerika dela, area beratzagoa da, eta atxikipenerako, loturarako, sentitzeko gertuago, askoz interesgarriagoa. Niretzat euskarak oraindik hor dauka arazo handiena. Ematen du, jarri dugula helmuga, 900 ordu lektibo jaso euskaraz eta lortu B2 maila. Venga, eta ja, pasatu zunean muga, listo, eta horrek ez dizu utziko gero euskal gizartean kide lasai edo naturala izaten, bat referentzia faltatuko zaizkizulako, eta niretzat, guretzat behintzat oso buruko mina handia izan da, hor badago eta nik 2 novela grafiko atera nituen Patxi Gallegorekin, Nork eta Nori, eta Nork eleberri grafikoaren helburua da euskal kultura partekatu baten irudia ematea. Zatea, hau da, Euskal Herriko biztanle batek nor ezagutu beharko luke. Hau da, gaztelaniaz, nork ez dakit nor den Cervantes, edo Quevedo, edo Góngora, bai? Eta Euskal Herrian hitz egin beharko bagenu, zein da kasua, bai? Hor, oinarrizko kulturaren txaskia izeneko gogoeta bat plazaratu genuen bere momentuan. Niretzat hori arazo handi bat izango da, ze lortuko dugu hiztuen gaitasuna bai, baina gero hizkuntza kontsumitzeko da, bizitzeko, eta oraindik behar da.
Karo, nire umeak 3 urte ditu, gainera Larrabetxun bizi gara, orduan, sakaro, nik nahiago dut berak ikustea Peritz Porrotz eta Mari Mototz, baina batean nahi du ikusi Peppa Pig denbora osoan. Orduan, arazo hori badaukat edo Baby Shark jartzen diote ingeles klasean. Eta uste dut alde batetik hori baloratu behar dugula hemen sortzen ari den umentzako euskal kultura, kritikaren bat badaukat, baina iruditzen zait hori estatu batuetatik datorrena dela problematikoagoa, eta bai ados zurekin ze gainera telebistari ez dugu ikusten, diferentzia da, ni txikian nintzenean ETV bat jartzen duela, eta orain YouTube jartzen dugu, orduan YouTubeen agertzen zaio, Errusiako ume bat erakusten bere deskapotable elektrikoa eta horrelako gauzak, ez? Orduan, ez dakit Netflix euskaraz zen aldarri hori ez dute gertutik jarraitu, baina bai iruditzen zait erraztuko lukeela desente, ez? Izatea plataforma bat euskaraz ikusen txunekin. Guk hor bai adibidez egiten duguna da, ariketa praktiko oso zehatz bat, eta bai da, more eman, gaztelaniaz ikusiko dugu, ingelesez, baina ekintza bera alegituko gara euskaraz izan da. Eta gabiratok izan da, eta bintzat, hau da, erlazionatu dezan, produktua euskaraz egon gabe ere, euskaraz bizi dezakela berak, edo bintzat aukera hori. Barkatu. Ez gogoratu dute, umeen euskaltzaletasunarekin, adibidez, etxean saiatzen gara, ipuin gehienak euskaraz ditugu, baina ipuinen bat gaztelaniaz da edo katalanez. Orduan nire umearen zurruntasunetik berak ez du nahi nik gaztelaniaz irakurtzea berari, orduan nik itzuli behar dut, eta dena nik beti itzegin behar dut euskaraz. Orduan, hori badaude kasuak, beti uste dut batzutan gure diskurtsoa dela nahiko eskorra, beti ajo eta ume gaztelaniara jotzen dutela, eta adibidez nire realitatean nire etxean, nire umea da euskaltzain urgazlea edo. Oso, no? Momentu zon arte, nik dituenak izakite Aitor mikroarekin, egon barko dut, hau nago. Eta norbait berarekin egiten neko duten, apuntatu duen zerbait. Bai, ez da mikroak emoten dut. Bai, lehen zuena, bai. Baina, aprobetxezeko moduko da, aukera. Dena argi giratu, no? Pero ez da ez. Plaza berotzen dut mitatak, gentuko dizut bat lagu xamarren ideiak antolatzen dituzten bitartean. Uneren batean zuen alaba edo semetako batek edo umetako batek. Esango alizuet berarekin euskara guzteko eta berari gaztelaniaz hitz egiteko mesedez. Nik esango nioke ez, nik berekiko nik berari euskaraz ingo dio dela, hori izan delako nire apustua, eta gure harremana, emozionalki ere, euskaraz garatu dela. Bera gaztelaniaz egin nahi badu, seguiria el rollo eta pentsatuko nuke, pasatuko zaiola eta dela errebeldia ikur bat edo, baina ez dakit. Niretzat, sekolako porrota izango zateke. Hau da ez da bakarrik galdera bat da, zu transmititu nahi izan dizkiozun balore, anistasun, ikuspegi eta euskarak hori dena ematen dio gure alabai. Eta bapaten hori planteatzea, izango zen, ama ez du ez dugu lertu. Orain arteko bide guztian, edo nik galdetuko nioke, zergatik edo da, konbentzituta nago ez dela gertatuko. Hau da, benetan pentsatu nuen, alabai galdera ikusi, eta gainera komunikatu, hau da, zer bi gauza bat da egitea, eta bestea da eskatzea, da gutua gainera esatea. Oie, que de ahora en adelante prefiero hablar en castellano. Nik hori bizi dut, baina kontra da. Bizi izan dut kontra da, nik arrebarekin eta nahiarekin, autokontziente egin genuen egun jakin batean, gaurtik aurrera euskaraz egin beharko dugu, ez? Eta ala aldatu genuen, baina kontra da. Gure alaba gainera badaki edo testuinguru batzuetan hori bidean aurrean dagoenean, edo lakoetan bai gaztelaniaz hitz egiten dugula, baina niretzat izango da euskara ez dualako bakarrik. Euskara gure kasuan da DNA, gure familiaren DNAren parte bat, ADN edo DNAren parte bat da.
Eta orduan bapatean izango zanez, kendu nahi dut kromosoma edo dena, izango zanez ez egitura apurtu egingo da. Gara hau, eta euskarak aukera ematen dizu, bizitzeko gauza batzuk, sufrituko dituzu beste batzuk, baina bereziki betaurreko hauekin ikusiko duzu mundua, eta guk irudikatuko duguna da betaurreko hauekin ikustea. Getxoko kulturetxeko zuzendaria naiz, eta gure administrazio publikoko lehen ondorioz, ez da bateragarria alako kargu bat izan, eta edabide publikoetan maiztasun jakin batean ateratzea. Orduan txertzen dituen berria eta Euskal Irratia, pena handiz, gustora egiten duen zerbait zelako, baina autoak hartu behar dira, eta horrek denbora desentek entzen dit, eta gero egia da nik azken boladan bereziki iaztikona hartu dudan erabakietako bat da, niri sorkuntzak mesere handia egiten didala. Giztaki moduan, beste galera behar dudala, orduan aldela idatzi, bereziki azken boladan nabil ipuinak, antzerkia, bertso sortaren bat okurritzen bazai, aldela humoretsuak. Azken boladan irakurri ditudan bertso lehiaketetako gehienak dira drama oso tragikoak. Eta nagusiki horretan, gero beste saltsak ematean edo beste, baina 7 hilabete terdi ditu alaba txikiak. Orduan ulertuko duzuenez, horrek ere denbora asko ez du bat. Inoiz zure kasuan? Denetarik, saltza guztietan. Nik egun lan egiten dut Amugen, emakume hijitoen elkartea, Bilbon, Otxarkoaga auzoan, eta superinteresgarria izaten ari da. Eta euskararena justu orain eskatu dugu diru laguntza bat eta Elbia fundazioarekin lan egiteko, euskara plan egiteko eta holan. Eta, adibidez, hijito komunitatearekin euskararen kontua lantzen denean, ez gara kontziente. Nik haiekin ikasi dut adibidez, haiek borrokatu dute Otxarkoagako eskoletan D eredua egoteko. Horien dela 3 urte arte A eredua zen eredu bakarra eskola batean. Hori itzela da. Eta haiek egon dira Eusko Jaurlaritzari exijitzen D eredua jartzeko, bez? Eta iruditzen zait, pertsona zailitzatuekin askotan dagoela halako exigentzia bat, edo kezka, edo reprotzea, edo gure herriak ergalduntzen dituztela eta holan, eta, hijito herriaren kasua, bada superinteresgarria, pila bat mende eman dituztelako hemen, irakurtzen baduzu David Martinen El Pueblo Gitano Euskal Herria liburua, bazaltzen du, hemen Euskal Herrian bizi ziren pertsona hijituak adibidez 19. mendean, euskaldunak ziren, euskaldun hutsak, ez ekiten gaztelaniarik, romintzela gero komentatuko dugu nahi baduzu, baina ez. Ezan nahi dute erromanesa, haien jatorrizko hizkuntza galdu dute, jasarpen itzela bizi izan dutelako, orduan gaztelania egiten hasi zirenean, kalo, hori dialekto, pogodekto, edo esakitu esaten den garatu zuten, eta erromintzelaren pizkat eztabaidan daukate hainbat hor dago barne eztabaida bat, baina kontua da herrietan bizi ziren hijitoak euskaldunak zirela, eta gero erdaldundu direla, gainotzekoak erdaldundu garen moduan, baina Otxarkoaga bezalako auzo getizatuetan normalizazio politikak ez direla heldu edo haien kanpo utzi dituztela, Orduan, interesgarri iruditzen zait, eskubide linguistiko ez ari garenean, eta adibidez, Pirritz Porrotzen eta Marimototzekin kritika hori daukat. Askotan esaten dute eta euskara da gure txorrotxioa, eta ez dakiz zer, eta euskara da gure hizkuntza, eta eleaniztasunaren enfokeaz dago oso presente, Eta, adibidez, exijitu diogula komunitate bati euskara ikasteko, eta ez ditugu ikusten bere hizkuntza eskubideak urratuak izan dituen komunitate baten moduan. Esan nahi dut, hemen zenbatek dakigu, zer gertatu den hijito herriaren hizkuntzarekin, noiz galdu zen, nondik dator, zein da erromanesaren jatorria, sanskritua da, nik hori ikasi dut orain dela hilabete batzuk, Orduan esan nahi dut hori niretzat interesantea dela, egiteko, euskaltzaletasunaz ez joateko, hildo ombiligista batetik, egozentriko batetik, baizik eta ulertuta, adibidez etorkinak, edo kasu honetan hijito herriak ere badituztela bere hizkuntza eskubideak superurratuak, Eta
Zakit, etortzen dela emakume bat ona eta zailtasun pilarekin euskara ikasteko, eta ikasi eta igual pentsa dezake, jo, nik kitsua oraindik ez dut berreskuratu adibidez, ez? Eta hor gertatzen dira gauzak. Bueno, hori, gero argian eta pikaran idazten jarraitzen dut, eta gero, aurkezpena aipatu den bezala, bi proiektu ditut martxan, bat da bizi, bisexualitatea eta euskal komunitatea, webgune bat daukagu zinegoaken barruan, eta asmoa da erreferente bisexualak ikusgai egitea euskaraz, dauden erreferenteak erdandunak direlako. Eta bestea da, Txalapartarekin liburu bat aterako dugula Amaia Algarrizuria eta biok, Mario Okelak ditzen dena, eta da nola esan izan boiera euskeraz izeneko proiektu baten moldaketa. Orduan, hori ere da beste lan hildo bat niretzat. Eta senyora Gutxo Eskolan, bai. Bihartik hasita, asteazkenetan, parketarrak egingo da. Parketarraken helburua da, 3-6 urte bitarteko gaztetxoekin helduak ere jolaseikia, horrekin ordu bete eta ondoren 6 duekin ere, bai. Non, parkeetan, zergatik, horretxo Zumaragan badakigulako euskara egin arnaz guntxoak hauek direla. Bai, eskola kanpokaldeak eta parkak ere, bai. Eta bihar esaterako zela egin izango da, ondoren trintxeretan, eta hurrengo bi asteazkenak horretxun, Kale Barrenen eta Belaustegi, Euskaltegiko plazan. Eta horretaz gain, mingain luzeren Zumarragako jokoiek digitalki eta egiteko aukera eskaini zen martxoan, eta lehen berriro gatoz, beste 3 astez, eskainiko da jolas egiteko aukerari, zuek, seme-alabekin, zuek ere bai, eta orain gunetan, aste bakoitzean sari bana jarriko dugu. Horretxun da Zumarragan, 50.000 baletxo bat pizgarri. Lehiaketa ez, zozketa bidez egingo dugu, eta orain gunetan eskatuko ditugu izena jartzea, bintzat identifikagarri izan da di. Izen raro bajarri beharen, bintzat zuen gana gerturatzeko. Hoxe horrengo 3 asteetarako, eta ondoren, baina udazkenari begira, Euskaraldia ez, bezik eta aurren heldu okeldu, berriro ere badator, topagunean antolatuta, helburua ere, helduak gazteekin, seme-alabekin, euskaraz egite izango duena, eta kasu honetarako, urriaren 19-tik 26 izango da, 29 bakatu, eta bertan, gure asmoa da, hainbat ekintza sartzea, ezta? Eta horretarako, zuek, guraso taldeetatik, ikastetxeen bidez, eta zuzenean gehi ere, euskaraz zerbitzutara, proposamena bidazte dukezue, hala nahi izatera. Helburua izango dalako, egun horietan ere, pixka bat kalerak eta euskaren presentziori eramatea, eta, bertso bilaldiak egingo ditugula aurreikusten da, parketarrak ere egingo dugu, hitzaldi, kontzertutxo, pixkatxo bat behirita daude, eta neko duken elkarrek egitea aldan horren. Eta horretarako, euskaren transmisio maitik ere urrian bileratxo bat egingo dugu, baina horretik pixka bat gaia zabaltzen hasi nahi dugu, zer dukera hitz egiteko, eta ideiak badituzue, zuen fora baliatzeko, eta hartara, geuri ere iristeko udaketara, aldein neurrian gertatzeko. Badakegu bakarrik ezin degula, eta elkarrekin, ea nola iristen gara. Nik beste ez da. Publizidadea... Junen Fernández da segi bai estimatu. Eskerrik asko. Eskerrik asko.